Kaixo, ongi etorria. Goazen funtzio hau marraztea. Hortarako asintotak atera behar ditugu. Bihurtu behar dugu itxura hortako funtzio batean. Orduan, hasiko gera. Zer egin behar da? Zatiketa. Orduan, zatiketa egiteko, jarri beharko dugu lehenengo minus isa gehi bi, zati isaken iru. Ezta? Bestela, jarri behar lehenengo maila altuna dut eta gero txikiena. Zerekin bidertu behar dugu minus batekin berdina izateko, ezta? Orduan da, minus isa eta minus bihar minus plus. Kenketa egin behar dugu, hau badi joa, eta bi ken iru da minus bat. Goazen erauntara jartzea orduan, i berdin. Lehenengo jarriko dugu, ondarra minus bat dela, zati isaken iru, eta zenbat oso minus bat. Hau da, gu dugu funtzioa. Orduan, hemendik ataitezke bi asintotak. Bat hemendik. Isaken iru, berdin 0. Isa da iru. Hau da asintota bat. Isa berdin iru. Eta beste asintota zein da? Hau. I berdin minus bat. Bi asintotoiek marraztu ingo ditugu orduan. Lehenengo asintota vertikala jarriko dut. Isa berdin iru. Orduan, hemen dago. Eta bestetik, i berdin minus bat, hemendik. Bi asintotak marraztu ondoren, pentsatu behar dugu, horrela izango den, gure funtzioa, ala horrela. Nun begiratu behar dugu, hemen, ezta? Zer da, negatiboa orduan horrela atako zaigu. Bigarren eta laugarren kuadrantetan. Taula egitea guaz. Taula egiteko, badakizu, balio desberdinak eran behar dizkigula, baina guk bikin egingo dugu hasteko. Zeintzuk hartu behar ditugu, honea, begiratu, hiru, horra hartu behar dugu bat txikiagoa eta bat handiagoa. Eta horrekin erresago egingo dugu. Bikin zer gertatzen da. I berdin, minus bat. Bi ken hiru, ken bat. Hau zen bada, minus bat. Minus bat, zati minus bat, da plus bat. Eta plus bat, ken bat da 0. Horran, bikin da 0. Eta zer gertatzen da laukin? Izango ditzake erauntara. Lau, ken hiru da bat. Minus bat, zati bat da minus bat. Horran, minus bat, ken bat da minus bi. Horran, bi puntoiek hor irudikatuko ditugu. Bi, 0. Hau da. Eta lau minus bi. Lau denen minus bi. Marraztu egingo dugu orduan. Bat izango izateke horrela. Eta bestea izango izateke hemendik etortzen da. Eta bonus da. Isa, arrazak nun ebakitzen du? Ebakitzen du hemen. Bi 0. Aurkitu dugu. I arrazarekiko ebakidu da puntua jakiteko jarri badu isa berdin 0. Orduan, horrezkatzen badugu, gelditzen zego horrela. Minus bat, zati minus iru, ken bat. Minus zati minus da plus, orduan horre izango genuk ezta. Eren bat, ken iru eren ezta. Zera zede baina jarretan, minus bi eren. Orduan, jarriko genuke erauntara. Izango litzateke. 0, punto hau. 0, minus bi eren. Hemen dode, bi ebakitura puntuak. Eta horrela amaituko genuke. Ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!